Kaixo, ni Wahiba naiz, barrokokoa naiz, baina azpetean bizi naiz. Hemen 12 urte daramatzat azpetean. Euskara ikasten ari naizelako. Azpetea oso herri euskalduna da. Hemen euskara oso importantea da. Integratzeko, irakasleek komentatzeko, hitzaldi ulertzeko. Bai, animatuko nituzke. Gure etxera arabera hitz egiten dugu. Gure hezkuntza mantendu nahi dugu. Hezkuntza ikastea beti da oso ona. Ni bilare prest.